momentun baino gehiago baloratzezu ordu batzuk pasatutako, da nik uste mendik egun batzutare guan digeio baloratuko dela, eta bueno, atzo egindakoa handi edan etzako, eta hor gehatzea betiako, eta guain nik uste egun batzutan gozatu inbetela. Elkarrizketak, telefono deiak, zorion mezuak, etengabe jasotzen ari da altuna hirugarrena, zerbait handia egin duen seinale. Ospakizunak ere, neurri berekoak izan dira mezketan. Lehen gaurten hori zen euken pena, final, galduta gongio pixka triste, o ez nio lain, eta aurten naiz atzo oso nekatuta egon, ba, kriston, gogokin, festegatzeko, azkenen eno handi bat izan zen, da zale guztikin gozaten genuen. Lauterdiko txapeldun berriak finala oraindik ez du ikusi, baina oso gogoan dauzka bizi izandako unerik latzenak. Nik uste amalautamarren oso une zaila izan zela, tantoa gorra izan zen, tantoa igiarri, tanto hori izan ere alde ero ja amagostamar gauze galdatu jeie. Eta gau bukaeran, bai, hogei emerezi galtzen ikuala io bizi sotamona bipareta bat botanun, eta nik uste partiduko momentu klabeak zila hori bai. Ekaitzek, nahiz eta respektu honi euki urutiri, transmititza ziten erabat, ban neukela mina hundi ikia behai, irabazteko aukerak ban euskela, eta konfiantza hundi transmititu ditu. Atzoko finaleko azken tantua ez du inoiz ahaztuko. Topea bitu nintzen korrika eta pareta eta denak igualtzen neuken zera sensazio bakarra pelota jogin nahi nula zen, ez nun hor gehatu nahi eta bat gehi jotzeko aukera eukin nun, eta gero behar faiatu zuen eta egia esan importantea izan zen oso. Hogeita bat urterekin, Lauterdiko txapeldunik gazteena da Patxi Ogirekin batera. Txapelaren inguruan ordea, hausnarketa sakona egin du altuna hirugarrenak. Unai got urte guztine bai, iruditzen zain maila regular bat ematea importantea dela, eta nire burukin horretik, nahi guztu azken bi urtetan, nik uste nahiko goran finkatuta naula, eta da kontrarioen kontra maila regular bat ematea nahizela, eta benetan balioa horri emateiot. Atxedenerako denborari gabe txapeline berriak datorren larun batean Iruñan jokatuko du binakako txapelketako bere aurrenengo partidua. Alda nagoetan prestaten saiatu, urrengo asteko partidua, eta, a ber, txapelketan bat ikedun.